Saio hau Nafarroako Gobernuak diruz lagundu du. Arratsaldeon ikusentzule eta ongetorri maiatzaren 9ko saio berri honetara. Aste azkena da eta gaur gure gaurko erreportaian parlamentuan egon ginen, Nafarroako parlamentuan aste honetan ez, maiatzan, hilabete honetan, 22an Ezkabako ihesaldi erraldoi horren 80. Urte urrena beteko delako eta hori dela eta hor parlamentuan erakusketa bat ikusgai dago pasaden astetik, lur azpitik lur azaleratuz deritzona eta Ezkaban bizizandako egoerak erakusketan islatzen dira, testu eta irudien bitartez. Gero ikusteko aukere izango duzue. Ondoren gaur bi elkarrizketa izango ditugu, alde batetik Ruben Goñi etorriko da, Miguel Indurain Fundaziotik, 2017ko emaitzak direla eta orain aurten bekak banatzeko irizpideak finkatu egin direlako eta Rubenek honen berri emango digu. Ondoren sakanako tren sozialaren aldeko plataformatik Aingeru Mikeo izango dugu, martxa bat antolatu dutelako larun bat honetarako, tren sozial horren aldekoa eta HT-ren kontrakoa. Eta ez bakarrik hori, baizik eta ekimen gehiago ere antolatu dituzte, baina oraingoz momentuz aste honetan martxa. Gero berak kontatuko digu. Eta bukaeran gaur musika on izango dugu, Serafin Zubiriren kontzertuarekin. Eta hori izango da dena, orain momentuz efemerideekin hasiko gara. Gaurko bi efemerideak 20. Mendean gertatu ziren. Lehendabizikoa Nafarroan. Nafarroako Jurramendi mendian erromeria egiten ari ziren bi militante karlista erail zituzten. Lizarrako Ricardo García Pellejero eta Santanderreko Aniano Jiménez Santos. Gertaera honi Jurramendiko hilketak izenarekin ezagutzen zaio. 1984. Urtean, Hego Afrikan Nelson Mandela herrialdeko lehendabiziko lehendakari beltzan bihurtu zen. Gaurko titularrak hurrengoak dira. Iruña eta San Adriango 70 gazte Nafarroako parlamentuan diputatuak izan dira egun batetan zehar. Horren bazterketa eta erasoen prebentzioen gainean zeinen garrantzitsua den konfidantzaren inguruan hausnarketa egin dute diputatu gaztetxo hauek. Bestalde, esparru akordio baten bitartez, Iruñako udalak hiriko kultur programazioarako bi eszenatoki eta karpa hornidura bat kontratatuko ditu. Gertaera larriak dira eta erasotuek justizia merezi dute, baina hau ez da terrorismoa. Esaldi honekin Amnistia Internazionaleko zuzendaria den Esteban Beltranek Altsasuko kasuarekiko duen iritzia adierazi egin du. Miguel Indurain Fundazioak gaur honen inguruko elkarrizketa izango dugu, iragarki berria atera du zugan sinestea gure kirol gustukoena da lelopean. Ekainaren batean eta abian elikagaien bankuak jakien bilketa handia eginen du. 243 saltokitan gauzatuko da, konkretuki 66 herritan, ezabatu dezagun gosea goiburuarekin. PPek, Ciudadanosek eta PSOek uko egin diote 78ko gertakariak argitzeko eskaerari. 1978ko Sanferminetan, Espainiako poliziak Germán Rodríguez hil zuen eta orain iruindarraren heriotza argitzeko informazioa publiko egiteari uko egin zaio. Esa herrian, artzapezpikutzaren etxe bizitza batetan bizi den familia bat, maiatzaren 29-rako etxetik joatea agindu dute. Hipotekengatik
kaltetutakoen plataformak kontzentrazioa egingo du gaur arratsaldeko 5etan Iruñeako artzapezpikutzaren parean, hori salatuz. Gaurko egunkarietako azalak birpasatuko ditugu orain, eta Diario de Navarrarekin hasiko gara egunero egiten dugun moduan. Goian lerroburu nagusian, Eusko Alderdi Jeltzaleak Nafarroa anexionatzeko duen proiektua Euskal Estatutoan sartzea proposatzen du. Beherago azaleko argazkian Arrotxapeako gaztetxea ageri da. Izenburuak halaxe dio. Arrotxapeako bizilagunak gaztetxearen kontra. Diario de Noticiasekin jarraituko dugu. Letra lodiz lerroburu hau nabarmentzen da. Alzheimerra arreta jasotzen duten 3586 kasu kronikoekin Nafarroan hirukoiztu egingo da 3 hamarkadetan. Azaleko irudian Uxue Barkos ageri da arkitektura ingeniaritza eta eraikuntzari buruzko hiria deritzon foruan. Titularra hurrengoa da. Nafarroa burua da 21. Mendeko eraikitze berriari dagokionez. Gara egunkariko azalean hau daukagu. Lerroburu nagusian hurrengoa irakurri daiteke. Kongresuak 78ko Sanferminak desklasifikatzeari uko egiten dio. Beherago errugbi kirolaren Euskal Liga proiektua izenburupean horri erreferentzia egiten dion argazkia dugu. Komunikabide euskaldunekin egingo dugu aurrera eta hau da Berriagunkarian daukaguna. Goian lerroburu nagusian Trumpek iragarri du Ameriketako estatu batuek irango itun nuklearra utziko dutela. Eskuinean azaleko lehendabiziko argazkian eta argazki handienean, Eliseo Gil arkeologoa ageri da. Aldundiak 7 urte eta erdiko kartzela eskatu du Eliseo Gilentzat izenburupean. Arian atalean, espetxe politikarentzako aitzakiak bukatu direla nabarmendu du Sarek. Horren azpian, Sarra Magna Napeza sexu abusuengatik epaituko dute irailean Baionan. Ondoan, Elisenda Paluzie ANC Biltzar Nazional Katalaneko presidentea denaren esaldi bat agertzen da. Gure beldurra da legegintzaldi hau autonomikoa izango dela. Eta bukatzeko, Botilako sagardoa, egarri bezala. Euskal Herria Irratiko webgunearekin bukatuko dugu. Goian ezkerrean Amnesty Internationalen ondorioa, Altsasuko gazteen epaiketako behatzaile izan ostean, ez da terrorismoa, esan dute. Horren ondoan eskuinean Nafarroako gazteen bertso eskolek haien eguna ospatu zuten Leitzan. Beherago ezkerrean, Espainiak ez dio terrorismoaren inguruko unitate pedagogikoa azaldu Nafarroari. Eta amaitzeko eskuinean, Isabel Villanueva biola jotzaile iruindarrari harrera egin dio Iruñeako udalak. Jarraitu ezagun gaurko eta aste honetako agendarekin. Gaur eta maiatzaren 17 arte Nafarroako 17 taberna eta jatetxe ezberdinetan, Nafarroako zainzuri eta ardo gorriaren 5. Astea ospatuko da. Gaur eta maiatzaren 29 arte Nafarroako parlamentuan lur azpitik lur azaleratuz erakusketa ikusgai egongo da. Gaurko erreportaia horren ingurukoa da, baina fisikoki ikusi nahi baldin baduzue, han Nafarroako parlamentuan antxe egongo da eta sarrera librea da. Gaur arratsaldeko 7:30 Nafarroako museoan poesia irakurketa Poesia en el tiempo de la Escuela Vasca izenburupean, doakoa. Gaur arratsaldeko 8:00 Nafarroako filmodekan zinema ziklo baten barne, arkitektura de cine zikloaren barne, gaur Manufactured Landscape deitutako pelikula eskainiko da. Sarrera librea da, baina gonbidapena aldez aurretik eskuratu behar da. Horretarako ara gerturatu eta dohainik eskuratu ahalko duzue. Bihar arratsaldeko 7:30 Kondestable Jauregian hitzaldi bat gazteleraz. La canción en el País Vasco y Navarra. Sarrera librea da. Bihar arratsaldeko 7:30 amaitzeko Juslarrotxa Zibiboxean hitzaldi bat gazteleraz.
de la txalaparta electrónica a la virtual, doainik. Tarteka lainotxo egongo da gauean, baliteke euri txiki egitea. Iparraizea arratsaldean bizi ibiliko da, temperatura maksima gutxi edo nahiko jaitsiko dira. Ostegun goizean zerua lainotxo egongo da, eta baliteke euri egitea, arratsalde gau partean lainoak gutxitu egingo dira. Iparraizea ibiliko da, zirtzo bolada gogorrekin. Temperatura minimoetan aldaketarik ez edo gutxi jaitsiko dira, maksimak nahiko jaitsiko dira. Albisteekin egingo dugu aurrera. Goazen Eguesibarrekin. Eraso sexistarik gabeko jaien alde izenburupean, udalak 16 eta 30 adinen arteko neska mutilei zuzendutako tailerrak antolatu ditu. Parte hartzeko tailer hauetan Fazeko Gazte programan inskribatu beharra dago, maiatzaren 18 arte. Bestalde Eguesibarko jaiak gertu daudenez, festetako kartelen lehiaketan edo txapelketan parte hartzeko epea irekita dagoia da. 2006, 2007 eta 2008 urteen artean jaiotako herritarrei zuzenduta dago lehiaketa hau, eta horretaz gain, ekainaren 10ean aurrendako txupinazoan parte hartu nahi dutenek, inskribatzeko edo izena emateko aukera dute ere dagoeneko. Horretarako udalaren weborrira jo, han informazio guztia zintzilikatuta baitago. Bozketa egin eta gero udalaren aurreskolen izenak hautatu egin dira. Eta hauek dira, Lakarri, Malkaitz eta Tangorri. 89 boto baliagarri aurkeztu ziren eta horietatik 181 emakumeek emanak. Gainontzeko 129 berriz gizonek. Galarko zendea ikusiko dugu orain. Udalak zirkulazioaren gaineko zergaren 2017ko ordainagiriak igorri ditu eta borondatez ordaintzeko epea maiatzaren 20an bukatuko da. Ordainagiria elbideraturik duten herritarrek ez dute inolako kudeaketarik egin behar. Hori bai, ordainagiria jasotzerakoan dena ongi irakurri beharko dute eta akatsen bat aurkituz gero udalari horren berri eman lehen bailen. Bestalde, udalak bizitza kalitatea hobetzeko, garatzeko eta babesteko proiektuak eta ekintzak diruz laguntzeko deialdia zabaldu egin du. Eskaerak ekainaren 20ra arte bidali edo aurkeztu daitezke. Nazioarteko kooperaziorako sentsibilizazio eta hezkuntza programak Galarko zendean gauzatzeko diru laguntzak ere eskaintzen dira. Eskaerak ekainaren 20ra arte aurkeztu daitezke. Eta Galarko zendea alde batera utziz, Etxaurirekin jarraituko dugu. Igeri lekuetako taberna 2018 urtean udalaren udan alokatzeko aukera dago. Eskaerak maiatzaren 15ra arte aurkeztu daitezke udalean eta baldintza guztiak bere weborrian udalaren webgunean aurkitu daitezke. Gainera igerilekuetako burruntziak erabili ahalko dira, baina horretarako aurretik baimena eskatu behar da. Baldintzak udalaren webgunean ere zintzilikatu egin dira, dokumentu batetan konkretuki, eta hor bertan kontsultatu daiteke. Etxaurirekin amaitzeko, udalak euskaraz ikasten duten aurren gurasoei laguntza eta baliabide ezberdinak eskintzeko, Era edo eranafarroa.eus plataforma digitalean parte hartzen ari da.
Nafarroako toki entitateetako 28 euskara zerbitzuek elkarlanean sortutakoa da era webgunea. Eta etxaurirekin ere etxauri alde batera utziko dugu, aurrekoan bezalaxe egin dugun moduan, aurrekoarekin, eta Iruñeari paso emango diogu. Esparru akordio baten bitartez, Iruñeako udalak Hiriko Kultur programazioarako bi eszenatoki eta karpa hornidura bat kontratatuko ditu. Bestalde, sasoialdi honetan kirol hezkuntzarako bai, eskolak antolatu dituzten federazioek eta klubek ekainaren 20ra arte laguntzak eskatzeko aukera izango dute. Udalak aldi baterako merkataritza zerbitzuko buruzagitzan aritzeko hautaketa frogen deialdia egin du. Eskaerak maiatzaren 17ra arte aurkeztu ahalko dira. Eta xehetasun guztiak, deialdi honen xehetasun guztiak, zintzilikatuta dago udalaren webgunean. 20 lorategi eramangarriak eta lubakiendako diseinu bat izango dira maiatzaren 19an eta 20an Zitadilan emango den lore zaintza tailerraren ikasleriak bete beharko duen lana. Izen emate epea irekita dago eta horretarako 010 telefonora deitu beharko da. Iruñean erroldatuta egotea beharrezkoa izango da ere. Iruñeako udalak eta diak urte honetarako hitzarmena sinatu dute hiriko babes zibilean elkarlanean aritzeko. Udalak karrera egin dio Iruñeako Isabel Villanueva biola jotzaileari musika independienteko sarietan musika klasikoko urteko diskorik onenean saria irabazteagatik. Nekazaritza makinaria saltzailea behar da Iruñan, ez dira ikasketarik eskatzen mugagabeko kontratu eginen zaio. Kurrikuluna bidali naiara.cambra@randstad.es helbidera. Nekazaritza makinen mantenimendu lanak egiteko langilea behar da Iruñan, lanbide ikaslea mugagabeko kontratu eginen zaio. Kurrikuluna bidali naiara.cambra@randstad.es helbidera. Frantsesa dakien administraritzako erdi edo goi mailako titulazioa eskatzen da. Aldi baterako kontratu eginen zaio kurrikuluna bidali alberto@francesoui.com helbidera. Nekazaritza makinarien soldadorea behar da Iruñan. Erdi maila eskatzen da mugagabeko kontratu eginen zaio. Kurrikuluna bidali naiara.cambra@randstad.es helbidera. Fresienen ez dira ikasketa berezirik eskatzen ETT kontratu eginen zaio. Kurrikuluna bidali laura.rodriguez@nortempo.com helbidera. Frantses irakaslea behar da Gorraizen lizentziatua izatea eskatzen da. Aldi baterako kontratu eginen zaio. Kurrikuluna bidali ecoleansschool@gmail.com helbidera. Giza baliabideetako administraria behar da Iruñan, goi mailako giza baliabideen esperientzia izatea eskatzen da aldi baterako kontratu eginen zaio. Kurrikuluna bidali ofertas@proiseret.es helbidera. Instalazio elektrikoen teknikaria behar da Iruñan, elektrizitateko goi maila edo baliokidea izatea eskatzen da aldi baterako kontratu eginen zaio. Kurrikuluna bidali rrhh@sermelmac.com helbidera. Formazio teknikaria behar da Iruñan, goi maila edo baliokidea eskatzen daldi baterako kontratu eginen zaio. Kurrikuluna bi ofertas@anipsa.es helbidera. Harrera lanetarako langilea behar da Iruñako hotel batean, diplomatura eskatzen daldi baterako kontratu eginen zaio. Kurrikuluna bidali empleo@teleoferta@gmail.com helbidera. Soroslea behar da Iruñan, sorosle ziurtagiri profesionala izatea eskatzen da aldi baterako kontratu eginen zaio. Kurrikuluna bidali mantenimiento@larraina.es helbidera.
Eraikuntzarako lau peoi behar dira Iruñan, igelzeroiak kintzak eskatzen dira aldi baterako kontratu eginen zaio, kurrikuluna bidali info@aqualur.es elbidera. Sukaldeko laguntzailea behar da Iruñan, DBH titulua eskatzen da, aldi baterako kontratu eginen zaio, interesatuak bidali kurrikulunak 630-5-5-7-7 telefonora. Sukaldeko laguntzailea behar da Burlatan. Ez dira ikasketarik eskatzen aldi baterako kontratu eginen zaio kurrikuluna bidali oferta@navarra.es elbidera. Laser mozketan aritzeko langile bat behar da Iruñan, mekanizatuko erdi maila edo antzekoa eskatzen da. Aldi baterako kontratu eginen zaio kurrikuluna bidali seleccion@sercotem.com elbidera. Ari soldadorea behar da Iruñan, ez dira ikasketa berezirik eskatzen aldi baterako kontratu eginen zaio. Kurrikuluna bidali seleccion@sercotem.com elbidera. Hiru hezitzaile laguntzaile behar dira Iruñan, integrazio sozialeko goi mailako ikasketak izatea eskatzen da, behin-behineko kontratu eginen zaio. Kurrikuluna bidali procesoauxiliar@gmail.com elbidera. CARS aktibitateko hiru monitore behar dira Uharten, mekanikako ezagutzak baloratzen dira. Aldi baterako kontratu eginen zaio kurrikuluna bidali kartingarea@hotmail.com elbidera. Xaloa Telebistako merkatu txikian lan eskariak edo eskaintzak egin nahi badituzu, bidali mezua lanpolsa.xaloa@gmail.com elbidera. Ernera de Navarra, Nafarroko aretxea. Baserre inguruan eta lau hilabete arte amaren esnearekin azitutako aretxeak. Goik mailako haragia, berme sanitario osokoa. Zure mailan Nafarroko aretxea, Ternera de Navarra, geurea. Beti teknologi berriaren aldeko apostu eginez, bere kalitatean efikazia areagotuz eta betiko sukalde ekonomikaren goxotasuna mantenduz, aukera handia ekonomiketan. Etxea egongela goxo-goxo eduki nahi baduzu, bizita gaitzazu, peletak, lurreko suak, erakusketa zabala, Menditxuri, Donezteben.